Gu Osa Mujika gara eta hemen gaude Gipuzkoako dantzagunean gure obra berria sortzen, Lana. Lana sortu zen, guk gure aurreko obrarekin eta aurraren birarekin bastante nekatuta amaitu genuen. Eta zigien hausnartzen, lan honek zenbat kentzen zigun, ez? Zenbat eskaini behar zaion eta askotan eskaintzen dezun horrek ez dizu bueltan ematen, zuk uste dezuna bueltatu behar dizula. Eta, ikusi genuen lanari buruz hausnartzen, trampa badala txikitatik ez den gaituztena ez denoi, langile perfektuak izateko alik eta hoberenak, eta ia hil arte irauten duna. Eta berehala hasi ginen estenak imaginatzen eta esan genuen gai hau taularatu behar dugu eta hemen gaude, Lana sortzen. Datorren astean otxe batean Gaztezenan estrenatuko dugu eta hortik aurrera otxe eta maiatza bitartean ditugu Euskadiren hainbat emanaldi eta ikustera etortzera onbidatzen zen.